Gaude, ez dakik usti zeraten, ni gutxienez leheneko aldiz etorri naiz ona aurten. Bertso saio bat egin beharra daukagu azoka baten. Ea guk ere gure produktu xume hausal genezake. Larratxoraino etortzearen kokalekuloaren traba erreratikan igo behar da ta altzatik jetxi imalda. Zer saldu nahi bagen duke bueltan jarri behar da karga. Saldu behar bada lehen da bizi, erosina ja behar da.